argazki hau, lehenengo ni nago, gero Ignacio Arregi, Ana Mari Sudupe, Mari Carmen Arregi, Juan Lekuona, Mari Carmen Eraso, Jose Miguel Gezalaga gure teknikoa izan zena hainbat urtean, gero Itziar Sagartzazu, lankide ona, eta gero Iñaki Letamendia zena. Hau da gure Loiolan garai bateko lantaldea. Hementxe gaude zuzen, garai bateko Loiola irratiaren kanpogaldean. Soldaduzka bukatu eta hurrengo egunean hasi zinen lanean hemen, ezta? Etorri nintzen honera, baina etorri nintzen konpromiso batekin. Hau da, hemengo administraritza eramateko konpromisoarekin. Lehenengo hasi nintzen, fonotekako estantziaten zerrenda egiteko, disko mordoskoa bat zegoen, grabazio batzuk ere bai. Handik, beti ezagutu zaitugun lanetan hasi zinen, bai. Baina horretaz hitz egiteko lankide bat daukagu zai barruan. Loiolako herriratiko lokutorioetako baten gaude. Andre Gizonak izeneko saioaren gioiak egiten hasi zen Jose Mari Iriondo, eta zu Andrea zinen. Gizonezkoa Carmelo Otaegi, ezta? Bai. Xabine zan, Xabine. Xabine. Zan. Goratu nire amatzakoaren izen berdina zuela, Zerbait egiten izango zen? Horidek. Zerbait egiten izango zen. Nolako gioiak ziren edo... Oso politak, motxak ziren. Eta orduan jentia gelditzen zen gehiago entzuteko egarriz. Oso politak egiten zituen. Asko da, eguneko albistea batetik atea, eta beti nintzen etxuko Andre gogorra. Bueno, ez beti. Zer zen orduan, garai baten telebistan modan egon zen escenas de matrimonioen antzerako zerbait? Bueno, politagoak. Politagoak. Gidoi hori egiten zergaitik hasi zinen, uste dut aurretik Imanol Elias ebilen. Bai, lehenengo Andre Gizonak idazten zuen Imanol Eliasek. Astea joan da, astea etorri, ez zioten ezer ordaintzen. Ez zegoen dirurik ere. Egun batean esan omen zuen, ez, gehiago ez dut egingo. Eta egun horretan tokatzen zen Andre Gizonak. Eta 12 alde hortan, Lekuona etorri zaidan, Estuta Larri, Imanol Elias ha dicho que no va a escribir el guión. ¿Tú te comprometerías? Esan nion, bai, eta esan zian, pero hay que emitir a la 1:10. Da bera seidatzen nuen gidoia, 10 minutuan egin da neukan gioi hori. Gidoiak zuen baino meritu gehiago zuten antzesten zutenak. Hau da, Carmelok eta Itziarrek. Ez da, Carmelo zakan antzesteko doai zoragarri. Bai. Asko bari jozu. Abotzak beak ateatzen zuen bezala, eta nik ekiten gion bezala. Horiek momento polita ziak. Zenbat urtetan ebile zineten lan horretan? 72an hasi eta itxi ziguten arte. 75an Fragaren lege baten ondorioz, irratia itxi egin zuten. Bai. Hala da. Eta kale horrian gelditu ginen. Bai. Itxi zan egunea ikusgarria amena barjatetxean bazkaldu genduen, bai harrapatu ere. Ez negarri iteatik. Bai, hori da. Hori zan gure kontsueloa jan ondo eta edan bapo. Eta hurrengo egunetik hasi ginen, antena nun ipin. Ze Onda Mediaren portaera bagenekien zertzan gutxi gora, baina FM nola funtzionatzen zuen inok etzekian. Eta irrati gailuek eurek ez zeukaten orduan ia Ez zuten. Eta orduan esaten zuten, FM entzuten zala antenatik ikusten zan herrietan. Itxumendin antena jarri zenuten, eta horrez gain, gero irrati gailuek ere ez zutenez FM harrapatzeko modurik, horretarako ere sintonizadore bat asmatu behar izan zenuten edo... Ez zegoen irrati argailurik FM hartzeko, ez zegoen irratirik artean. Baina irrati guztiezek artean atzean konexio bat. Eta orduan azkar hauek sintonizagailu txiki bat, eurozko kaja txiki bat zen, gure frekuentzia bakarrik hartzen zuena, eta egin ziguten hori, kanpaina egin genien, irrati asko saldu zen, da kuriosoa da garai hartan hemen Azpiti aldean da, jendea irrati bat eostea dendara joaten zenan esaten zuen, Loiola entzuteko irratia. Baina horrelako sintonizadoreak banatzen, etxez-etxe ere bilin zineten, ez da? Hartu kaja txiki horiek eta etxez-etxe joaten ginen. Eta jartzen genituen da garai hartan ere zenbat mozkorra harrapatuen. Ez genuen kobratzen. Ez genuen kobratzen. Duan zan lan hori. Baina duan juten ginen, ipintzen ginen da, entzuten Loiola entzunez ipintzen genuen da, orduan
eskertu egin nahi zuten da, zemat gazta eta zemat baso ardo. Eta azkeneako iluntzeako etxea etortze ginen, berdoz egin da.